Zenet ikusizuk ekartzia honea eta guri erakutzi biomaterial hauekin zenbat gauza egituzun eta zenbat aldianin. Seguru askoz gehiago aldia lain, baino ze gauza politak egituzun. Zer dago adibidez, txintxilikarri hau? Hauek biomateriala, bioplastikoak egin ditut, material desberdinak erabiltzen. Bai. Arrautzaren azala, sagarraren, matxaren patxa. A ver, matxan patxa, oigu gau bastante bodegan da, hau horrekin indezu? Bai. Baina dena hori da? Sagarraren, bai. Barkatu da sagarrarena, Sagarrana, bale. Baina matxarena hemen daukat. Bale, hau matxa beltza, ez da? Eta hau, baina izan dezu bioplastikoa da. Biomaterialen barruan, egin daitezke bioplastikoak, hauek plastiko batzuk dira. Egin daiteke biozeramika bat, adibidez, arrautzaren azalarekin, edo kafe ondarrarekin. Ze berezi. Eta hau nola indezu, adibidez, nola lortu duzu arrautzan azala hau bilakatzia? Sekretua da? Sekretua ez. Dan ezin da kontatu? Den ezin da kontatu sukaldean bezala. Aldan arte kontatu. Arrautzaren azala hartzen da, egiten dena da xigortu. Txikitu alegitea ez da? Txikitu, bai, irin bat lotzea da. Vale. Eta irin horrekin egiten dena da beste gehigarri batzuk, osagai batzuk bota, korputza eta elastizidadea emateko. Vale. Segun eta ze kantidadekin eta nola egiten den errezeta, zenik zu bezala sukaldatu egiten dut. Inbiarko dituzu askondan gaina proba batzuk, da bestia iritsi arte nahi desun lekura, ez da? Lortu nahi desun arte, bai. Eta hori, erakusten nahi izan bezala, egin dut baita hemen kurkuma eta algekin. Hau sagarrarena da. Eta bioplastikoa zer da, adibidez? Zer da bioplastikoa? Bioplastikoa deitzen zaio. Zu esaten ezen, adibidez, hemen matza zer da? Bakarrikan hor ikusten deuna motak edo dana da matza? Dana da matxarekin egina dago. Osa, oinarri esan ezagu, kasu honetan matxaren patxa dela. Kasu honetan, aguakatearen ezurra da. Aguakatearen ezurrak... Nola bilakatzen da hori... Lehortu egiten da, eta gero irin bat lortzen duzu. Eta irin horrekin, beste osagai batzuekin, gorputza emateko eta plastizidadea emateko. Ze berezi. Hori, aguakatearen ezurra, eta perexil osto bat jarri diot kasu honetan. Edo egin daitezke... Zer da kasu potontzi txiki hori da? Bai, hemen sekretua. Balda zeo ze bota honea? Alko san. Nahi dezuna, bai. Bio balin badan, bio asko gustatzen zaigu, bio dandana barroa sartzen dugu. Bai, ze kasu honetan, erremolatxaren tintea daukat. Honekin egin dezaket bioplastikoak, kolore honetakoak, kasu honetan ez daukat, baina... Matxaren patxa, irin bilakatu ezu, eta hau nola egiten dezu, deshidratatu lehen da bizi, eta gero robot baten nola birrindu, edo... Hori da, molinio batean. Molinio batean? Molinio batera. Eta usaila daka, Bai, hau zerrena da. A ver. Kafia, hola. Kafe usaila, ga? Kafe ondarra da. Kafe ondarra, eta hoi ze jute zare, baita berna kafe ondarra garte, no etxekioak indaiko ezu? Etxean gordetzen dut, eta kantidade gehiago berretenen, eskatzen dut tabernetan, edo lagunak ditut hor, deia egiten dut, edo WhatsApp talde badakat, eta, horrengon lan egin barde naranja azalekin, naranja azal guztiak gorde, eta alakoak. Hori zer da? Aberraz matzeten. Venga. Justu naranja esan dezula ez aldakan pixkatola zitriko, ez? Laren jada, no? Ai, ama, ze goxua dakan, usaia. Eta horrekin adibidez eitezu horrekin? Jantzita eramatu. Belarretakoa da horrekin da kasu? Kasu untan, belarretako bat egin dut. Eta adibidez, belarretako hori. Hori indezuna da, hori naztu, beste komponente horiekin plastizidadia mateko, eta gero lehortu inberdute, laberatu inberdute, edo zepa zein da prozesua? Ez molde batean sartzen dituzu. Bai. Reposterok eta egiten ezkuten bezala, ez? Moldeak erabiltzen ditut. Eta gero moldeak da forma ematen diona. Orduan forma, belarretako horren forma sekan moldiak? Kasu zehatz honetan ez, moldea handia guazan. Eta gero puixketak atetzen dituzu? Zatia egin dut, bai. Ze bai egin izan ditut pieza handiak, moldea handietan, metro terdi pasatxo, eta arropa egin izan dut baita. Orduan da, materialal egitea, sortzea, eta gero horrekin zer egin, beste histori bada.